Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, grabitate unibertsalaren ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan, esaten digute, gorputz bat dugula, 10 kilokoa, eta bigarren masa ere 10 kilokoa dela. Beraien arteko distantzia kalkulatu behar dugu, kasu honetan, eta esaten digute, beraien erakarpen indarra, 5 bider 10 bederatzi newtonekoa dela. Kasu honetan ez digute konstante unibertsala ematen, gu badaki jakin behar dugulako zein den. Beraz, formula arrunta erabiltzen badugu, jakingo dugu F dala berdin G bider, masa bat bider, masa bi zati distantzia berbi. Gure kasu honetan, distantzia eskatzen digutenez, hau despejatuz, ikusiko dugu distantzia berdin G bider M bat bider M bi zati F eta honen errokarratua. Beraz, datuak formulan sartzen baditugu, ikusiko dugu G 6,67 bider armar ber minus 11 dala, bider masa bat 10 kilo, bigarren masa 10 kilo, zati beraien indarra 5 bider 10 ber minus bederatzi, honen errokarratua, eta kalkulagailuan sartzen baitugu datu hauek, ikusiko dugu hauen arteko distantzia 1,15 metrokoa dela. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikustegatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.